Neoliberalismoa liberala alda benetan? Galdera simplea dirudi, baina erantzunak kontraesan ugari agerian uzten ditu. Izan ere, interes oso zehatzak dituzten aldi edo mugimendu ekonomikoei koherentzia ideologiko sendo bat egostea arriskutsua izan ohi da. Hori gertatzen da liberalismoarekin, baina are argiago neoliberalismoarekin. Mendebaldean 1980ko hamarkadaz geroztik nagusitu den eredua neoliberalismotzat hartzen badugu. Berehala antzematen dugu diskurtsoaren eta praktikaren arteko arrakala. Alde batetik, etengabe aldarrikatu da estatuaren pisua murriztu behar dela. Bestetik, azken hamarkadetan gastu publikoa maila altuetan mantendu da kontraesanak agerikoak dira. Garai neoliberala banku zentralek bultzatutako diru edapen etengabearen garaia izan da krisietan. Berriz, gastu publikoa eta zor publikoa handitzeko estrategia keynesiarretara jo da sistematikoki. 2008ko eta 2020ko krisietan argi ikusi genuen bezala. Hala ere, badaude garai neoliberalaren hasieratik modu koherentean bultzatu diren neurriak. Privatizazio masiboak, sindikatuen ahultzea, nazioarteko merkataritzaren liberalizazioa eta globalizazioa, askotan eskulan migratzailearen esplotazioan oinarritua. Kontraesan horiek ulertzeko gakoa argia da. Neoliberalismoaren atzean ez da benetako ideologia liberal bat egon, baizik eta mendebaldeko korporazio handien interesen edapena. Merkatu librearen diskurtsoak enpresa handi horien interes estrategikoak babesteko balio izan du. Sektore publikoaren desagerpena bultzatuz eta sindikatuak ahulduz. Baina diskurtso horrek ez du inoiz eragotzi estatuaren esku hartzea, baldin eta esku hartze hori korporazioentzat onuragarria bazen. Monetaren edapen etengabea tresna nagusi bihurtu da gizarteko eta ekonomiako baliabideak finantza erakunde handietara transferitzeko. Tresna hori, praktikan, sozietateen gaineko zergaren murrizketak baino askoz eraginkorragoa izan da antzera gertatu da merkataritza librearekin. Neoliberalismoak merkataritza askea sustatu du korporazio handien mesedetan, baina ez du zalantzarik izan protekzionismora jotzeko, enpresa handien interesak hala eskatzen zuenean. Ondorio nagusia argia da aldi neoliberalaren atzean ez dago ideologia koherente eta egonkor bat, baizik eta interes korporatibo handien edapen ekonomiko, politiko eta soziala. Edapen horrek, azkenean, mendebaldearen beraren ehun sozial eta ekonomikoa ahuldu eta suntsitu du. Gerra hotza amaitzean, oligarkia korporatiboak ulertu zuen jada ez zela beharrezkoa sektore publiko sendoak, sindikatu indartsuak edo bestelako muga sozialak mantentzea. Helburua bakarra zen, etekinak eta boterea ahalik eta gehien handitzea, kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak, diruz lagundua.